premia daukilako lehenbailen onartua izeteko, bale? Orduan, lehenengo kerrezkan dago, iratzek esplikauzten, urgentziazko plenoetan, lehenengo gauza egin behar dela urgentzia bera bozkatu. Orduan, apurat, esplikautu zuen zergaiti dien bi hauen urgentzien. Lehenengoen igoz eta larroz, ontsi edalako diru laguntza eskatzeko epea eta konsignazioa eginda egon behar zan. Gero esplikautu zuen zer pasau da, kontu da, irez egin zala konsignazioa eta irez eskatu zala diru laguntza. Eta gu diru laguntza horren zain egon gara, horregatik esan barriro konsignatu hauten. Zeia irez konsignatuta etorre eta zan edo, diru laguntza moto eskuenien, urtengo partida jarriko da barriro lizitagoa izeteko. Azken konsignau beharrik, diru laguntza jaso arte. Orduan horan ezken du lotzen be aurre kontua partidariko lan lotu barik. Eta gero, bigarrena da, Bekobentako obra, proiektu amaitzen ari dira Arrizabalaga arkitektuek eta partida handitu beharrean dagoz. Eta zerati duke prisa, obra eina izeteko, zekar bakizu eskoletan obra udan egin behar didez. Orduan, obra lehenbailen eina izeteko, udan eina izeteko lehenbailen lizito behar da. Lehenbailen lizitetako konsignazioa behar da, lizitazioa karatzeko. Eta hori, baiatzaren bira itxaitzen badugu, baina eskara gauko udan eina izeteko obrak. Eta horretxe die arrazoia, bai? Zelan egiten da iratze? Urgentzia bai, urgentzia ez? Urgentzia justifikatuta dago? Hori da galdera, urgentzia justifikatuta dago? Bai, nik gauzatxo bat hori buruz iratzen, bai? Bai, urgentziari buruz. Ados, epie eta hori horren bidaian ikuste dut. Hiru egun gaitzik adibidez, ez du izela inora, eta ez dagoen lurralde batzorri eta gai hauek izenik ez lurralde batzorrikuek argitagarri, dauken estrukturi eta dauken dizen proiektu gaitzik, eta martitzen batek adibidez, pixerre proiektu osoa saltzik zeren aurreto hien ingendun ja 300.000 euro, zanabiltzarto, Bekobentarako ipini, eta orain beste 450 ordu. Ez da inolako saltenik, ez da inolako txostenik, aurrekonturik ez ebez, martitzen ondan, tekniko denak udalentzin dago ezela, bisa herrilik lurralde batzordien, hau denak asaltzeko, eta eguenin, edo guaztegin, premiazkoa da, horren egun bat, bi hiru etxik, ez dut uste inora hori esenik, eta informazio hori aurretixaz emon eta saldu, eta azte honetan izango zaporenue, bai egoaztena, bai egoen. Aurretik informazio emoni bidala, epitan babesela, eta aldala, hori azte honetan da gure ustez. Nik horretan lehoko dugu gazantzen bat, Luis. Proposamena patentiko plenoa izan da neurea. Biena, eta nereirak esozteia maiatzaren direko, izala epea bere profesionako konterte, Bekomentako obra lizitazioan. Ordureko egin behar da, boletinera bidaldu iragarkia, 15 egun behar jente horrean, igarri iragarkia, alea ere justu direko gara. Horren 3 egun bai izan dira importantea kasu honetan. Eta horregatik nire egunean barikoen iratzen izan zen, konben izala lehen bailen, gaur bertan egitea, gaur iratzeko iragarkia. Eta horan dagoen ez legean aukera, tornaztean dago lurralde eta hori asaltzeko eta lehen dike asaldukako gauzak izan dira zen ez zertan, jakin izan duzuenez, proposamena hori. Nik ez dut izin jote, eta horreko kontrakinutik inora. Ez, baina azaldu zelan etorri da, neuk ikusten eman, habitazioa aldetik eta tekniku lanen ikuspuntutik, konbeni izala hori ikutzen. Atxetik proiektu dokumentuek, edo mehiot esan, ez da bezetan etxean bigit lurraldeko batzaren izan arte, horretik izan. Eta proiektuen kantidari hori beba iratzea esandu behar da. Bekomentako horako oraindik zifra ez dekogu. Hau bebaina ez dekogu. Ez dekogu behin betikoa. Orduen. Momentu honetan, Carlosek emondoskun azkena. Eta hortik apur bat jo dugu. Egiera, hasiera bat, Carlosek eta emoskuen gitxi gora berako bat, eibar ziren biharrak, lanak ez dire aldatu. Esplikazioan zelan egiko diren eta horretanak esplikau dienak dire, horrez da egon aldaketarik. Baina egia da, proiektua garatu bala, arkitektu fintzen doiez,
aurrekontua, ja zehatz hauen. Eta hori da pasau dana. Ez dago proiektu bezalako aldaketarik, horre ingo da, aurreskolako eraikinari ingo jako arranpa bat, bai, horre eskapea betetzen jate desalojoak egiteko derrigorra duke arranpa bat izatea, ez da balio ascensore batek edo, hori arranpa, eta gero HH-biko gelak, hor institutotik entzen da gela bat, eta beste irakasle gela LH-ko irakasle gela bateraz batera, ingo da gela bakarra. Hori da ingo da, eta hori ez da aldatu, izan da egun. Aldatuan bakarra da, ba, findu dela azkenengo aurrekontua. Eta paseo Iratxe paseo aldabe bai, alekomendu nuzun, imagina, zehoz gaitik beste txatalan bat ipini behar da, ez paseo da, posible da. Orain ditzen dira, alkaten eskumenetik 257.000 euro, basante, falta egingo balu hortik hartu alda, baina kreditu aldaketak alkateak egiten duzenak, ez diezen ez publikatu behar eta 15 egun izaron behar, ja izango zen momentu baten hori egin eta gero haitzen. Ze pasau alda, orain egizteko eta goitik joan da, baina egozine gauza batu leke eta beste zozer premian egotea. Esan, kosetori perizak ez da, ez egin hon diren arrapalda hori izanez, urrengo lurralde batzaukian, ia zehaztasun geixaz. Ez dira espada proiektu hori pe, ze ia ez dago ongo hien behar badaldi bada bentzen, bentzete hartzen da Google Maps eta probate tekniko laguntziaz, probate ikusi zankantezen apurleiken esaldu baleko proiektu. Baina planoak bai badaukaguz, eta aukera ezberdinik aztertu dire hori arranka dela eta beko gatza izen da asuntua, eta bai horrek planoak badago. Zaila da, proiektu osoaren erredakzioa, baina espero dugu datorren astean edo urrengoaren hasierarako, orduan ukiko dugu. Datorren astean dugu, guta irurako bentzek planoak eta behineko majo bat ukiko dugu. Eta espaldi bada, hartzen da poligrafuta papela eta nire guztien da. Nire esan berak da. Ez dago, espada ez da. Baina dauke una etzetraz dago. Bai. Orduan urgentziaren alde. Orduan adostasuna, horretzeke kreditu aldaketa bizet, bai? 250.000 izango litzake gehitzeko beko betako proiektuari, eta 259.000 Igos eta Larruzeko proiektuaren azkeneko presupuesto badakizu horrek aurrekontuen partuen altzetan joan dela, eguneraketak eduki ditu, eta gu kontzignako dugu momentu honetan 125, bai? 150 espero dugu diru laguntzen bitartez, erain diru laguntzen bitartez jasotie, eta beste 125 hitzarmen bat sinatu dugu, protokolo bat sinatu dugu ur partzuergoagaz, eta ur partzuergoa ingo da kargu, beste beka bostaz. Eta, lehen hau komentote dugu aurreko pleno baten, eta aurreko deialdian estozko emon, horreko justu gelditu gara puntuazio aldetik eta, orain urrengo deialdia ontsa argitaratu da, segituan argitaratu da, aurtengo deialdia. Aurtengo deialdi honetan partida Eusko Jaurlaritzak nahiko altzau da, diru gehiago dago diru laguntza honetarako, eta espero dugu jasotie. Orduan, konsignazio hau egiteak ekarriko dozku, horre lehiak eta horretan puntuazio altzetie. Ja diru bat konsignaute badau, puntu bat geixa, edo puntu terri geixa, edo dana galako, ez? Eta orduan, helburu da konsignazioain, puntuazio altzau, eta ez da izen gertatu, aurrekuen gertatu zana, ez? Horre mugan geratzi. Honi buruz, gozatxo bat, komentago bai? Aurreko ibetian, aurreko ibetian pleno gero duen, martxoak hogeta guztien, eta horre €500.000 hortan, zina diru zaintzaren afektatutik finantzatzen zana, aurreko legaldetik zetu zen proiektu batzuk eta partida batzuk,
sartu zila eta 2024 nolabait ekarri zila, nolabait simpleki eta nolabait txarto edo simpleki ulertzeko modu espliketak moduan. Eta horrek horrezin partida batzuk, Hierriko lanan adibidez, bi ura bereiztekuek, partida esaktu baina, eta hori izantzen dut barrakabilko eta 6, Vitoriano etxendoko azera, masortzen nire berrendala €95 adibidez, eta horreko legealdi zen, onartutako horiekin batera, onartutako €85.000 igoz, eta larruzera gure eramatie, bere gara izen, 20 zadako, onartu izan Bitxorroz, gaur egungo nekazaritzako sailburu hordie, eta Arantzatutxa gaur da diputatu nekazaritza, baina zuzendari izan, gari hartan. Eta, ereinen suposatzen zen, diru laguntzaren arabera, ordu momentuek udalak €20.000 bakarrik gero aldatzen da, EUP tempori tardata bere diru laguntza hori tratetan eta guzti hori, eta beste erein diru laguntza bat izen da, ez ordu duten informazioen arabera, eta beste postu batzuk, eta lortu da batzuk sartzen, eta guzti hori oso ondo. Baina hor, €95.000 ez zien sartu, zien ekarri 2024 ekarri altzan bebai, jakinde edo nahitxen hori aurrera nahi zala erun, €95.000 aurreko higien ja sartu altzan, eta bakarri diferentzizikoako pleno sartu €64.000. Hori behar lan, etxeko erabat da, ez da hain, oso gizartzen da, bere gara izan €95.000 EH ezetza emotzen, orduan, postenga, kasu honetan, hori aurrera erutie, eta, horren eitxe behitxo izen arren, garrezko ikusten da, eta koordinazazioen lortute hori aurrera erutie. Berez baizua, horreko aldaketa bizari noski baizua da, hori guranetik, bai. Baina hor, nik uste dut, Luis, begunen telefonoz, iratzeko ondo esplikatu dutzun, ze partida pasetan dire, aurreko presupuestotik ona, eta normalizatzen dire partidak, lizitatute dago zanak. Hau da, ez da nahikoa konsignatuta edukitzea, automatikoki pasatzeko, konsignatuta eta behar horrek lizitatuta. Zartaterako Vitorianon espaloiku, badakizunez, ja lizitatuta begoan, hau da, ze enpresak egingo ban, jakiten zan. Orduan, horregatik pasetan da, aurrekontu batetik bestera. Eta horregatik esan pasatu, igoz larruz ona. 2022 aurrekontura hori esplikatzen aurreko gunean egitatzen. Orduan, barriro esplikatibu, barriro esplikatu gutzut. Ez dakit, zen necesidade. Orduan, ez nazkau gauzat, ja esplikau jatzu zenean horrekontuek. Eta ez nazkau, ezetza zeratik emozan, izan izen presupuesto gaitik. Eta, ez gara jugu. Horre dire, urtetapeku atzakoak eta gainera ez dire neuri dagokidan ez bintzen, neure agintaldiko kontu bat, orduan nenoa esplikazio gehiago emotera. Listo, onartu die eta aurrera. Bueno, listo, ba, oso. Aurrera. Onartu. Ala, ontsa gagoz.